Ba, amabiterdiak iritsi eta orduan ekiteko garaia da eguneko elkarrizketa nagusiari. Eta horretarako gaur gurean daukagu Maialen Iriarte Euskal Herria Bilduk legebiltzarrean duen bozera maila, baina era berean datozen hauteskundei begira, Gipuzkoako aldun nagusi izateko hautagaia baitere, kaixo Maialen. Arratsaldeon. Tira, bai, patu ditugu bi kontu hauek, beraz, biei erreparatu beharko diegu gaurko elkarrizketan, lehen da bizi legebiltzarretik hasiko gara, ondo iruditzen bazaizu, eta hor tira, iragan astean egin zenuten legebiltzarkideek bilera, aurtengo erronkak markatzeko, eta, bueno ez, proposamenez ere hitz egiteko, eta hor bestak beste Osakidetza jarri zenuten mugarri nagusi gisara, ez, zergaitik? Ba, ikusi besterik ez dago, ambulategi batera joaten balin bazera zein den egoera eta pazienteak nolako egoerak jasan behar izaten dituzten medikuarenera iristeko. Ikusi beharrik ez da, edo aipatu beharrik ez dago, bueno, zer nolako zailtasunak dauden momentu honetan medikuari telefonoz deitu eta erantzun diezazun edo urgentziatara joaten bazera. Guk ikusten duguna da eta urteak daramatzagu hau esaten Osakidetzak bueno, eraldaketa bat behar duela, garai berrietara egokituz, errealitate berrietara egokituz, errealitate berri erantzuna emateko eta pandemiak gainera egoera hau azeleratu eta azaleratu egin zuela neurri handi batean eta neurri errotikakoak hartu behar direla Osakidetzan eta iruditzen zaigu jendearen osasuna eskubide bat dela. Ez ongi zaintzeak privatizazioa daramala eta neurriak hartu behar direla guztiok gure osasunaren inguruan eskubide bat delako, bueno, ba, behar ditugun neurri guztiak azkar, ongi eta inolako desberdintasunek gabe har daitezen. Beraz, hori izango da gure helburuetariko bat. Edozein kasutan, badatoz legebiltzarrera beste lege garrantzitsu batzuk, izan enplegu legea edo hezkuntza legea, guk geuk proposatutako ustelkeriaren kontrako bulegoarena eta bar, eta horiek ere lan ugari ekarriko digute, baina uste dugu momentu honetan Osakidetza pairatzen ari den egoera, gobernantzaren inguruan pairatzen ari den egoera, zentrala dela herri honentzat eta horri begiratuko diogu besteak beste. Aipatuko ditugu geroxago ez, aipatu dituzun beste lege hauek eta horien tratamenduak, baina Osakidetzaren kontunekin bukatzeko, Osakidetzaren beraren gobernantza ereduare aipatu zu, horxe diagnosi egiten duzu ez, izan ere bat horrera baldotuta gaurkotasunean ez ikusten ditugun Donostiako esiko zerbitzu buruekin. Begira, ikusten dut Donostialdeko osiaren zerbitzu buruena diagnostikak Osakidetzak pairatzen duen egoeraren beste sintoma bat dela, ezta? Eta nik batez ere helduko diet bertako profesionalek esandakoei. Ez dagoelako gobernantzarik, gobernantza vertikal bat egiten dela, ez direla aintzat hartzen profesionalek diotena, horrek eragin egiten diola pazienteek behar duten atentzioari. Eta horiek Euskal Herria Bilduk konpartitzen ditu, partekatzen ditu, baina horiek bertako profesionalek esandakoak dira. Beraz, nahi eta nahi ez argi dagoena da, Osakidetzak behar duela, beste gobernantza transversalago bat, profesionalei kaso egingo diena, profesionalek dioten horretan arreta jarriko duena, eta ez dena etorriko erabaki politikoen arabera edo erabaki politikoen ondorioz hartutako erabakiei erantzunaz. Izan ere bestela, Donostialdeko osian gertatu den horixe, edo gertatzen ari den horixe bera gertatu daiteke, bai Araban eta bai Bizkaian, eta okertatu daiteke dagoen egoera. Uste dugu, zentzu horretan, beste gobernantza mota bat behar duela, beste gestio mota bat behar duela Osakidetzak, eta hortan urratsak eman behar direla. Eta hori diote, eta niretzako hori oso garrantzitsua da, bertako profesionalek ere, eta bertako profesionalek hori esaterako, zentroan jartzen dutena da, herritarra zentroan jartzen dutena duzena da, pazientea. Eta aldatu egin behar diren egiteko ez ere hor hezkuntza legea aipatu duzu, egia da arrabotxa handia sortu duela kontu honek, zer balorazio egiten duzue orain arteko lege honen ibilbideaz? Begira, normala dan bezala herri batentzako zutabe den gai batek eta hezkuntza zutabea da, beti ekarriko du eztabaida. Eta nik uste dut eztabaida hori ulertu behar dugula oso era sanoan eta gainera erakusten duela herritarrak ere inplikatuta sentitzen direla eta herritarrei ere inporta zaiela gizarte baten zutabe den tamainan hezkuntza.
herri honetan orain baino lehenago sortu dira mina handiak hezkuntzaren inguruan eta edozein kasuetan Euskal Herria Bilduk argi izan duena da oso momentu jakin bat bizi dugula, agortua dagoela momentu honetan gure inguruko Euskal Herriko hezkuntza sistema oro har eta guk ere erantzun bat eman behar geniola Euskal Herria Bildutik egoera honi guztiari. Horregatik aurkeztu genuen Euskal Eskola Publiko burujabe baterantzko gure proiektua. Hori nola deklinatu den Araba Bizkaia eta Gipuzkoan Euskal Autonomia Erkidegoan hezkuntza itun bat egin genuen, gure ustez garrantzitsua zena, eta zergatik da garrantzitsua iruditzen zaigulako aurrera urrats oso nabarmenak emango direla eskola publikoa hobetzeko eta garatzeko eta lehenesteko, garrantzitsua izango dela euskerak bere tokia izan dezan eta beraien ikasturteak amaitutakoan bertatik ateratzen diren ikasleek euskara maila egokia izateko, segregazioari aurre egiten zaiolako, badilako instrumentu batzuk hain zuzen ere orain arteko akatsak gainditzeko balio izango dutenak. Orain legea idazten ari dira eta gero legebiltzarrera etorriko da eta legebiltzarrean iritsiko da lege hori eztabaidatzeko momentua. Guk berme egingo dugu itunean jasozana legera etor dadin eta zentzu horretan Euskal Herria Bildu berme bat izango da. Itun horretan jasozena legera iristea izango da gure nahia eta izango da guk egingo dugun lana hori horrela gertatu dadin. Gero hor beste erronken artean ere, bueno, bada klima larrialdia, trantsizio energetikoa hor kokatu daiteke ere eta hor besteak beste Arantzatapiaren saiak, ez, egunero ematen ditu berriak azkenaldian mintzat batez ere eolikoen eta alako proiektuekin lotuta, ez, hor bada ingurumen plan bat onartu behar dena, baina hala ere, bueno, Espainiatik ere lege aldaketarekin, ez, baimenak ematen hasiak dira eta kasik egunero ikusten dugu eolikoen mueltako proiektu berri bat egingo dela. Begira, erronka ekologikoa gai zentrala izango da datozen urte askotan eta erronka ekologiko ezberdinak dauzkagu. Baina badaukagu klima larrialdi bat beste aldera begiratzen uzten ez diguna eta guztiok interpelatzen gaituena. Eta zentzu horretan CO2 isurketen murrizketan lan egin behar dugu eta aleginak egin behar ditugu nahi eta nahi ez. Eta zentzu horretan erregai fosilak albo batera uzten hasi behar dugu horiek direlako hain zuzen ere CO2 isurketa horien bostetik lau sortzen dituztenak. Euskal Herria oso dependientea da eta maila hortan uste dut urrats handiak eman behar ditugula, bueno, hori murriztu ahal izateko eta hori murriztu ahal izateko eta berriztagarrien aldeko apustu bat egiteko. Edozein kasutan hori uste dugu guk era oso ordenatu batean egin behar dela. Jasangarritasun energetikoaren lege bat badugu eta jasangarritasun energetikoaren legeak jasotzen du energia berriztagarrien lurralde plan sektoriala, PTS deitzen zaio. Bi urteren buruan osatuta egongo zela esan zen, baina orain Arantxa Tapiak esaten du, beste bi urte beharko direla horretarako. Eta bitartean gertatzen ari dena da, baimenak ematen ari direla, baimenak tramitatzen ari direla, eta bat ere ordenarik gabe egiten ari dela hau guztia. Urte askotako atzerapena daukan prozesu hon hau guztia, bat ere ordenarik gabe egiten ari dela. Eta okerrena da gainera, Jaurlaritza, bera ari dela proiektuak bultzatzen. Orduan guk esaten duguna da, honek ezin duela horrela gertatu, ezin dugula kalte handiagoa egin, nahita nahi ez egin behar dugun apustu honetan, berriztagarrien aldeko apustu honetan, eta gutxienez, PTS hori iristen den bitartean, dekretuz behintzat minimo batzuk onartu egin beharko liratekeela, sarraskirik ikertatu ez dedin, berriztagarriak bultzatzen diren bitartean, eta ordena baten barruan, eta egokitasun baten barruan egin behar dugula berriztagarrien aldeko apustu hau. Nahita nahi ezkoa izango dana, esan da bezala, zehoi bi isurketoiek murriztu egin behar ditugulako. Baina berriztagarriak daude alde batetik, baina gero badaude,
mobilidadearen inguruan hartu genitzaken erabakiak, zehobi ugari sortzen dute, ibilgailuek, eta zentzu horretan autobusetan, eta ekotxeen elektrifikazioan aurrera urratsak eman behar ditugu, gerturatu egin behar ditugu gure produkzioak, hasi gure elikagaietatik eta gure energia sortzeko sistemetatik, eta gero uste dut garrantzitsua dela eredua bera ere, ez da? Lortu behar duguna da ere du askoz ere demokratikoago bat eta energia jendeari askoz ere era ordaingarriagoan eta helmen handiagoarekin iristeko moduan egin behar dugula. Eta eredu hori ere garrantzitsua da Euskal Herria Bildurentzat. Eta gero hor bada beste gai bat, hasieran aipatu duzuna, ustelkeriaren aurkako bulegoarena, ez? Gobernuko alderdiei asko gustatzen ez zaiena, eta beste momentu batzutan, ez? Honi ere bide eman gura izan zaio, baina ezin izan dena aurrera atera, azken aldian hauteskundekin bukatu zen kontua. Begira, nik uste dut gizarte, jendarte, demokratiko sano batean ustelkeriaren aurkako era honetako mulego batek bizia ematen diola hain zuzen ere demokrazia handiagoko egoera bati eta gardentasun handiagoko egoera bati. Eta zergatik ez dugu horrelako bulego bat izango. Orduan, hainbeste uko egiteak ekartzen duena da, nola baiteko susmoa, ez da? Zergatik ez da posible era honetako bulego bat hemen izatea helburua baldin bada ez ustelkeriarik inon egotea. Kontrako erantzunean da ustelkeria badagoelako eta ustelkeriak ikutu egiten dituelako alderdi batzuk ikusten ari garen bezala. Eta helburua nik uste dut izan behar duela era honetako praktikak ez egoteak eta horretarako eta kontrol hori egiteko uste dugu garrantzitsua dela eta demokratikoki oso sanoa era honetako bulego bat martxan jartzea. Eta itzen dugu Legebiltzarreko hainbat kontu ez, beste hainbeste badira, baina Gipuzkoara begira jarri aurretik, ez? Laizzer ere hauteskundeak badatoz, erronka handiak izan ditu Euskal Herria Bilduk Legebiltzarraren barruan, zer balorazio egiten duzu ez alderdiaren ibilbide honetaz eta nola egin dira aurre erronka potolo horiei? Azken legealdi honetan gehiengo absoluto baten aurreko lehenengo oposizioko indarra izan gera, ez da? Edo zein kasuan uste dut, urrats esanguratsuak eta gai esanguratsuak eraman ditugula Legebiltzarrera. Ukrainiako gerrak sortu zitzakeen ondorioi buruzko plenu monografikoa Euskal Herria Bilduk eraman zuen, edo gaur egun dugun erronka handienetariko bat demografia eta demografiak dituen implikazio horiek guztiak aztertzeko emantzipazioa, etxebizitza eta abar eta abar aztertzeko plenu monografikoa Euskal Herria Bilduk eraman zuen Legebiltzarrera. Horretaz aparte, iaz aurrekontu batzuk ere akordatu genituen eta uste genuen gainera haiek izan zitezkela inflexio puntu bat hemendik aurrera herri gisara edo herri honen zati gisara ditugun erronkei aurre egiteko. Horregatik besteak beste Osakidetzarako 30 milioi jarri genituen, pentsatzen genuelako inflexio puntu bat izan zitekeela Osakidetzak eman behar dituen eta lehen aipatu dizkizudan aldaketa horiek guztiak eman ahal izateko. 2300 mediku eta erizain doaz jubilatzera datozen urteetan, lehen arreta dagoen bezala dago, eta iruditzen zitzaigun, salto bateko, bat emateko momentua zala. Etxe bizitzaren arazoen inguruan, ez dizut zuri hitz egingo, ongi dakizun bezala, emakume gazte bezala, badakizulako, zer nolako zailtasunak dauzkazuen gaur egungo gazteak, etxe bizitza bat, edo bai alokatzeko, edo zesanik ez, erosteko gauzak nola dauden, iruditzen zitzaigun, soldata minimo propio bat edukitzea gure errealitate sozialari egokitutakoa garrantzitsua zela, ikerketa eta garapenean aurrera urratsak ematea. Magnitun urrats batzuk etxe gabe bizi diren pertsonentzat, 8 milioi euroko inbertsio bat egin genuen sekula Europan proportzioan egin ez dana. Beraz, hor akordio bat gauzatzea ere eta akordio bidean jartzea, gauza batzuk gero ez dira bete, baina akordio bidean jartzea iruditzen zait garrantzitsua dela besteak beste aurrez aurreguk gehiengo absoluto bat izan degulako. Edo zein kasutan, lehengo egunean,
datozen hilabeteetarako gure plana aurkeztu nuenean esan nuen bezala, garai konplexuak dauzkagu eskuartean, erronka handiak dauzkagu herri gisana eta Euskal Herria Bilduk ardura handiz jokatuko du eskuartean ditugun gai guztiekin. Gu kolaboraziorako, kooperaziorako prest gaude, baina kooperaziorako beste gobernantza eredu batzuk eman behar dira. Eta ez du izan behar konsulta egiten dela, elkarrekin lan egiten degula ditugun erronkei aurre egiteko baizik. Eta erronkez, orain Gipuzkoako makila eskuratzeko lehian ere, bazaude, zelan aurkitzen zara erronka berri honen aurrean? Ba, begira, esango dizut Euskal Herria Bildura etorri nintzen dela bezalaxe, ilusio handiz eta ambizioz begiratzen dio dela daukadan erronkari. Iruditzen zait Gipuzkoak jauzi bat eman dezakeela, eta jauzi hori emateko Euskal Herria Bilduk esku artean dituen proposamenak garrantzitsuak izango direla. Atzo bertan aurkeztu genuen geure konferentzia munizipalista, hor bost erronka markatu genituen, erronka eko soziala edo esango genduke, zaintzen erronka, berdintasunaren erronka, gobernantza demokratikoaren erronka etordakizkigukeen mugimendu autoritarioen artean, eta euskara eta kulturaren erronka digitalizazioaren garaian, ez da? Horiek guztiak aztertuko ditugu konferentzia munizipalista horretan, eta horiek gero herri bakoitzean erabatera edo bestera deklinatuko dira, eta lurraldetik nik ere uste dut horiek direla guretzako oso hildo garrantzitsuak. Edo zein kasutan, Gipuzkoari begiratzen balin badiot zehazki, ni arduratuta nago, eta Euskal Herria Bildu arduratuta dago, bueno, industriaren egoerarekin adibidez, ezta? Industria oso garrantzitsua izan da Gipuzkoan, oso herrialde industriala izan da, eta eustatun datuen arabera, 2019 garren urtetik, 14.000 bat lanpostu galdu dira, barne produktu gordinarekiko daukan harremanean ere behera egindu, eta uste dut hor nola baiteko aurrera urratsak eman behar ditugula, industriak gainera, lehen aipatu dugun krisi klimatikoaren aurrean eta ditugun erronken aurrean izan behar dituen transformazioak kontutan izan da. Zentzu horretan oso garrantzitsua iruditzen zait, ikerketa eta garapenean. Gipuzkoan asko egin izan da, enpresa horien inguruan eta unibertsitatean inguruan, oso jende bultzatzailea egon delako. Baina Europako bataz besteko horretara, 1.3 horretara iristeko, alegin egin behar dugula, oraindik 2.5ean gaude, eta uste dut alegin egin behar dugula, enplegu kalitatezkoa sortu izan du Gipuzkoako enpresak, eta zentzu horretan bultzada bat eman behar diogula, aipatu dizkizudan bost hildo haundi eta garrantzitsu horiek guztiak mahai gainean izango ditugularik. Eta Gipuzkoa gobernatzeko moduez, ereduaz, hor bestak beste adibidez, segunotan ikusi dugu Pasaiarako egin den proposamen handi hori, 162 milioi euro ingurukoa, ez, horren aurrean EH Bilduk esaterako ez zer nolako proposamenak ditu, ez, udalerrietan zeren, hainbat udalerrietan EH Bilduk ere gobernatu egiten du, ez, eta zer berri dakar horrek? Begira, Pasaiako ari buruz konkretuki esango dizut, iruditu zitzaidala hauteskunde kanpainako ekitaldi bat izan zela, hain zuzen ere Pasaia hainbeste urtetan ahaztua, Pasaia hainbeste promesa egindakoa, Pasaia hainbeste aldiz, hainbeste gauza esan, eta orain kasualidadez atzo inbertsio guzti hauek aurkezteak atentzioa deitu zidan. Edo zein kasutan, Pasaia eraberritzeko urratsak beti ongi etorriak izango dira. Beste gauza batek ere atentzioa deitu zidan, eta Pasaia trintxerpealdea oso kolpatuta daude, zaurgarritasuna handia dagoen ingurua da hori, eta baliabide bereziak jarri behar dira bertan, bai bertako lanpostuak gehitzeko, lanpostu duinak gehitzeko, emakume eta gizonezkoen arteko arrakala gainditzeko, eta uste dut badaudela egin beharreko hainbat gauza. Gobernantza ereduari buruz, niri iruditzen zaidana da, gobernantza eredu moderno bat behar dugula, eta uste dut gobernutan gauden udalerrietan, berriki egon naiz Oñatin, berriki egon naiz Errenterian, berriki egon naiz Azpeitian, eta herritarrak
aurrez aurre ditugularik, aurrez aurre esan nahi, eta begietara begira, herritarren kezkak jasoaz, herritarrekin eztabaidak eginaz, herritarrak herriko plazara ekarriz da haiekin eztabaidatuz egin behar dugula politika. 21. mendean ez dana posible da orain dela bi mende bezala politika egitea. Herritarrei kaso egin behar zaie, herritarrak erdigunera ekarri behar dira, hain zuzen ere ditugun erronkak hain baitira handiak, herritarrak beraiek espalin badaude engaiatutak dauzkagun erronka horiekin, oso zaila izango delako erronka horiei aurre egitea. Nik ikusten ditudan ereduak egia esan, txundituta uzten naute, eta dakidana da, badakidala non ikasi, eta ikasi dudan hori guzia, eramango dudala ekainetik aurrera Gipuzkoako Foru Aldundira. Eta edo nola ere gauzakala direla lehia handia espero da bai Aldundian, eta bueno, ez, Donostiako beste hainbat tokitan, hiriburuan kasu, Donostian, EAJ eta Euskal Herria Bilduren artean, ez, izan ere tonua kentzea EAJ-ari ez da erreza izaten. Guk argi daukaguna da Euskal Herria Bilduk azkeneko hauteskunde guztietan gorantzako bide bat erakutsi duela. Etengabe gorantz egin duela. Baita abstentzioa oso altua izan den momentutan ere, eta baita bueno, ba, egoera erreza etzan momentuan ere, ez da? Azkenako hauteskundeetan, uztailaren 12an egin ziren haietan, konfinamendua amaitu eta berehala, Euskal Herria Bilduk sekulako emaitzak izan zituen, eta bai gorantz egin genuen bai eserlekuetan, eta baita boto kopuruan ere, eta uste dugu oraingo honetan ere gorantzako jarrera eta joera hori izango dugula, eta horrek, joera horrek beste errealitate instituzional bat ekarriko duela. Tira, ba, hemen txutziko dugu elkarrizketa, ez dakit Gipuzkoara begira zerbait gehitzeko, edo ez, herritarrei zuzendutako mezurik baduzun? Bueno, ba, badauzkagula proiektuak Gipuzkoarako, erakusten ari garela gobernuan gauden udalerri guztietan proiektu horiek nola gauzatzen diren, herritarreak eskutik helduta egiten ditugula proiektu horiek guztiak, proiektu horiek guztiak gauzatzen ari garela, eta badaukagula eredu bat, eredu ezberdin bat gauzak egiteko, eta bide horri jarraituta daukagula ambizio handia Gipuzkoa beste leku batera emateko, Gipuzkoak jauzi bat emateko, Gipuzkoak merezidun toki horretara eramateko, berdintasunetik, justiziatik, herritar guztientzako bizitza duinak eraikitzetik, eta dauzkagun erronkei era egokian eta herritarrekin batera erantzutetik. Honekin zorte hon, bide berri amailen, eta eskerrik asko gurean izatearen. Mila eskerzuei, eskerrik asko.